www.radiocaoutchouch.info. Kriston egun ederra dakagu, kriston giro ederra ere. Eta horrelako egunetan batzen zarenean garaiko kideekin pixkat impactantea da. Jolastu behar duzulako zu baino 15 urte gutxiago dutenekin. Eta horretzen zarelako ere, pues hori, umeekin eta siletekin dabiltzanekin. Nik asko ez nituen ezagutzen, egia esan, baina bueno, oso polita iruditzen ari zait pues ikustea Gazte antolakundean ez sortzen ditugula gure lehenengo konfiantzazko harremanak, ez? Eta duela igual 10 urte ikusten ez den jendea badagoela, baina kriston konplizitatea dagoela beraien artean, eta bueno, hori da Gazte antolakundeak eman digun zerbait. Bai, Gazte erakundean aritu garen gehienok edo denok igual, beti izan dugu, ez? Gaztetasun garaian jarrainak aikan segin eta orain ernai militatzeak, ba, zerbait berezia, oso oroitzapen onak ditugu, gorrak igual baita ere, baino ez, beti gazte izan gara, eda gara. Pintura ezberdinetan egonda ere eta oso egoera ezberdinetan egonda ere, baina biztan da, pues, mantentzen dela gure izateko modu bat, gure identitate propio bat, Gazte erakunde bezala, eta hori inkluso errepresioak ez du lortu, ez, hori guztiarekin apurtzea, nolabait. Bizi ginen egunerokoan, pues, bueno, beldur puntu horrekin, segurtasun puntu horrekin, etengabe atzera begiratzen, eta alde hortatik gogorra, baina gero oso oroitzapen politekin. Ba, hori, pues, lantaldean lan egitea, zure bizitzako denbora ia guztia pues, militantziari ematea, gauza oso polita konpartitzea, pues, borroka grina hori. Eskola bat dela, niretzat, nire izaera hemen sortu dudala, eta bueno, eta kolektiboa, pues, jende pila bat ezagutu dudala, nirekin antza asko da handia duela, ikusten dudala, ez dela, osea, gazte problematika lantzea, ez dela nire gauza isolatu bat, guztion ba, problematika bat dela, guztion artean horretan lanean gaudela, eta bueno, pues, lehen esan dudan bezala, sortzen, gure artean sortzen den konfiantza, harremanak eta gauza pila bat. Badirudi ere, zen, karo, hori guztia bizitu ezunak agian badu beste impresio bat, baina gu horrelako jardueretan ere ibiltzen ginen, eta gure harremanak ere zaintzen genitun, zenbait momentuak ere bilatzen genitun, halako giroan harreman horiek guztiak zaintzeko eta sendotzeko. Jarrairen azken urteak bizi izan dituen eta gero ia aitaren sorrera, ez? Orduan hor pixkat bi eredu eta bi egitekoen arteko ba, garapen hori izan zen, ba, bueno, jarrai ziklo bati lotua zegoen eta aika beste bati, eta bueno, hor bereziki ba, hori erakundetzen nazional baten sorrera izan zen, ez? Hor biltzen ginen gazteriak eta jarraitik ez etorren hainbat gazte, ba, prozesu baten bidez, amaiur prozesuaren bidez, aika sortzea zen helburua. Bon, niretzako zen, pues hori azkenan sentitzea zarela beste inurritxo bat, proiektu oso polit baten barruan, edo kokatzea zure burua iraultza plantamendu baten barruan, humiltasunetik, eta egiten zuk egiten alduzun ekarpena, baina bueno, sentitzea zarela horren parte, sentitzea ari zarela lan egiten mundu hobe bat sortzeko, justuago bat sortzeko, pues, euskara sustatzeko, Euskal Herriaren aitortzarako, bueno, pues,
pues gauza askotan ezkerretik eta alternatibak proposatzen, gainera egiten genuen kontra sistemaren, bueno, sistemaren kontra egiten genuen lan, baina ere alternatibak sortzen horrek duen alde politarekin. Gazteok ez, belaunaldi berezi bat osatzen dugula eta oso egoera konkretuak bizi ditugula, ez? Eta argi dago gazteok izan behar garela edo izan behar direla, ba, arazo edo gatazke hauei erantzun propioa ematen dietanak, ez? Ikusten dut edo zein movimendu politikorako gazte erakundeak betetzen du ezinbesteko funtzio bat, dela errelebo generatzen alori bermatzea etengabe eta etorkizunari begira jartzeko gaitasuna eta aukera, nolabait. Ba, nire ustez da ezinbestekoa. Azkenean denbora pasala, pues asko joera izaten dugu pues erosotzeko edo egoteko zakin nekatuak edo eroso eta arriskua egon daiteke pues erortzeko komoditate horretan. Ordan ikuste gazteak izan behar garela edo direla beti pues hori auspotzen dutenak eta borroka grina hori erakusten dutenak eta nik uste historikoki gazteak izan garela ezker abertzalearen barruan tiratu dugunak eta kaina eman dugunak eta alternatibak sortzearen beharra plazaratu dugunak eta pues hori pizka bat grina hori izan dugunak. Gure lehenengo esperientzia militantea dela, ez? Hor hasten gara, hor sortzen dugu gure izaera, ez? Eta garrantzitsua da hori eta bueno, eta gero pues beti esan den moduan gazteak gara guztiaren motorra eta nik uste dut guztia ongi joateko garrantzitsua dela, ba, gazte mugimendu indartsu bat izatea. Ba, oso garai gogorrak bizi izan dugu eta gazteriak beti errepresioaren jo puntuan egon da, ez? Baina hor jarraitu izana eta aurrera egin izanak ba, kate horren ba, lotura dakar. Buf, nik askotan esaten dut izanen naizela jarraiko militantea betirako. Hor sendotu nun nire militantzia sortu zen garai hartan. Eta nik uste dut hori bizitza osorako dela. Zorionez, oraingo gazte erakundeak badula gaitasuna ere militante berria sortzeko eta bere izaera propioa dakate eta erantzuten dio ere proiektu politikoak dauzkan beharrei ere. Ba, ni ere nahiko nostalgikoa naiz egia esan, baina nire ustez egin behar duguna da faltan botatzen dugun hori berrartu edo genuen grina hori berrartu edo osa, azkenean atzera begiratu behar da orain ulertzeko eta geroari behar den bezala heltzeko, baina ezin gara horretan gelditu. Hemen gu gaude, ba, 40 urte hauetan lanean egon den jende guztionengatik eta bueno, ba, egiteko moduak beste batzuk badira ere, beraien lekuko hartu dugu eta hemen gaude.